Berriz ere hementxe gaude, Tolosako Santa Maria plazatik zuzenean, gero eta minutu gutxiago gelditzen dira. Gaueko 12 izeteko, hau da urte berriari pauso emateko, eta hementxe jarritzen dugu zuekin saio berezi honetan. Eta jarritzeko miren zerrekin jarritu genezake, zer jarritzeko ondorengo minutuetan? Hainbeste gustatzen zaizkigun, zer? Zer? Toma? Toma fatxoak izango dira, ez da? Bueno, asko gustatu niri bintzatez, atatzen bali manaiz ez zait bat ere gustatzen, baina zuei... Niri bai, ez da, niri bai. Zuri ikustea, zure lankideak ikustea, ez da? Ez dakizu ezer. Baina umorea jartzeko, ez da? Eta ondo bukatzeko urtea, eta irrifarre batekin bukatzeko urtea, ez? Programa falta da, gauza asko daude, baina, bueno... Hori da. Pauso emango diogu ja, ez da? Zerri? Toma faltzuei. Toma faltzuei. Kaixo ongi etorriak, txoine, pixka. Arantxa Manterola. Bai. Eta gaurko hemen utziko dugu. Jesus, oizeder. Urrengo astean ere hementxe izango gara, zerrenda eta kantu berri batekin. Itxoi, kliresa daka, itxoi. Hauexak izan dira gure gaurko zerrendako bitxikeriak. Datorren astean ere bertan egongo gara... Ni parrain, porque es que este la horra plateako nahi. If you can... Bueno, thank you. Ja txuringatu nahi. Agian xirakin ezakit oso elegante nagoen, Bueno. Kantu ezarre eta... Hemendi minutu gutxi batzu barru, Tolosako zezen plan... Arropa berziklatua egiteko ikastaroa antolatuko du Amasa Bilabaunako... Nabizikoz gati borkitzen dugu, gabak zeruari begira. Euriari duraintxe bertan Tolosan, eta badirudi... Txoin, berriz ere. Euriari duraintxe bertan Tolosan, eta badirudi... Eta emakume ahotsak uztartzen direla talde honen abestietan. Zertako ikutze sorbalda. Bai. Hain ez daltzen pentsatzen, bai. Zebero dauketen. Venga, ba. Egoteagatik eta gogoratu gaurko saioa eta albiste guztiak gure gunean. Goizeko giro eta gero zezenen garaia da. Txandala, hostia. Hauexak izan dira, isialdi taldeen Eskerrik asko gurekin egoteagatik eta oso ondo pasa festetan, aio. Besterik ez, mila esker gurekin egoteagatik eta datorren urtera arte. Bai, bizko jarnetuko nola, tio. Kamara ikertu. Bueno, Gorka, zelako barreak boto ditudan, ez da? Bai, nire kontura, eta nire lankideen kontura horrela, bai, nik ere. Ondo pasatu dut, espero zuek ebe bai ondo pasatzea, ez da? Hori da. Ondo pasatzen jarrituko dugu Gorka, eta zer dauko goraima? Jarretu hortik gauzatxo da esango dizueke, lehen hasieran esan dizuegu aurten sorpresa berezi eta potolo bat... Egia da. Saio hau bukatu bezain pronto, hau da 2014an sartu eta sorpresa haundi bat iragarriko dizuegu. Aurrerapen bezala esango dizuet, 28 kanala ezagutzen duzuen moduan behintzat desagertu egingo dela. Hor uzten dut airean uzten dut, ez gehiago esango. Zer den ikusteko, itxaron 2014 arte gurekin. Hori da, kanpaikalak eta gero, geratu zaitezte hor, telebista... Bestaldean, hori da. Eta bitarte honetan jarraitzeko zerrekin jarraitu genezake, miren, zer ikusiko dugu? Orain... Krismasa, ez da? Krismasa, txibatu didate. Krismasa, lehen ikusi dugu zelan egin zenuten Krismas hori, ez da? Zelan esaten da? Ingelesez, eta zeitetartzen orain. Making ofa edo. Making ofa, ez da? Making ofa. Nola egin dugun? Baina orain, emaitza, ez da? Azken produktu hori, azken emaitza hori ikusteko aukera iritzi da, Gorka. Hori da. Orduan pauso emango diogu, aurtengo 2013ko Gabon agurari. Aurrera.
Hortxe izan duzu segurunik aurtengo azken bideoa, aurtengo Gabon agurra, denok parte hartu dugu eta zuretzeko egin dugun bideo hori. Esan bezala, aurtengo azken minutuak oraintxe izango ditugu, 12 izateko denbora gutxi falta da. Minutu ez bada... Gutxi ez da, Gorka, momentutxu bat, momentutxu bat. Mire, noazoaz, egia da, ezin dugu urtea bukatu gure mahatxi gabe. Aurten gainera, nahiko enbase politxa. Bai, ez da? Ikiako kandela direla, baina, bueno, ez zegoen aurreko gehiagorik, zer egingo dugu. Bueno, jendea animatzen hasi da, erlojua gerturatzen hasi da 12ak izateko. Eta ni urduri nago, Gorka. Urduri. Azaldu berrizu egun nola ez, beti bezala, ez? Bai, zelan da, azaldu. Mendua nolakoa den. Jakin ezazue, gogorazten dizuegu Tosoko Santa Marian gaudela eta toki guztietan bezalaxe lehendabizi laurdenak entzungo dituzue. Laurden entzungo dituzue eta ondoren bai kanpaikadak entzungo dituzuela. Kanpaikadak eta kanpaikadak artean, hortxe segundu batzuk matxak tragatzeko. Nola egite dute kanpaia, mire, nola egite dute kanpaia. Beti bezala? Beti bezala. Tin-ton. Horrelako zerbait egiten dute. Esan bezala, denbora gutxi kanpaikadak jotzeko, 2014an sartzeko eta hementxe miren dani zuekin urtea bukatzen. Eta Gorka laurdenak dira, ezta? Hori da, laurdenak dira, oraindik ez, itxaron pixka bat, laurdenak entzungo ditugu. Eta orain bai, kanpaikadak. Zorionak eta urte berrion! Zorionak, miren! Zorionak eta urte berrion, Gorka. Urte berrion zuri, eta baita zuri ere ikusen zule, zorionak eta urte berrion benetan, 2014 urte hau berezia izatea, ezta, Gorka? Hori da. Kontuz, Hori da, txampaina, oso ondo! Ene! Aztegetatzen. Bueno, hasi dugu urte berria, hasi dugu 2014 urte hau, eta lehen esan dizu egun bezala, gaurko ondan sorpresatxo bat izango dugu, ezta? Bai. Urte berriarekin, zerbait berezia. Sorpresa bat. Sorpresa bat. 2014 urte hau ondo hasteko, Gorka, energiarekin eta ilusioarekin, ezta? Hori da. Zein la sorpresa hori, Gorka? Utziko ditugu guandik segundu gutxo batzuk, jendea bantzeko animatzen hasi dela, txintxin egingo dugu, eta gero emango digu pauso sorpresa horri, txintxin zuretzako. Ze hona dagoen, Oso Ze hona dagoen. Gaur gauean hobetoko asko dango ditut, Gorde, lakide pixkate batiko, ezta? Bueno, aurrera egingo dugu, eta esan bezala gaur kontan sorpresa berezi eta potolo bat daukagu zuretzat, ezta? Hori da, Gorka, ikusentzulei lehen aurreratu diegu. Hori da. Saio berezi honetan hasieratik aurreratu diegu albistea. Bai, pista bat ere eman dizuegu, esan dizuegu 28 kanala ezagutzen duzun moduan behintzat desagertu egingo dela, eta orain jako. Iritsi da momentua ezagutzeko zer? Zer, logotipo berria, ezta? 28 kanalen irudi berria. Bueno, Gorka, logotipo berria ikusi dugu, 2014 urte hau hasi dugu ere. Zer iruditzen zaizue logotipo berria? Polita, ezta? Urte berria. Logotipo berria. Nik ez dakit nola definituko nuke, baina bai esango nuke La Rosa dela. Ez da pixka La Rosa kuitu hori badukela, alaitasuna, postasuna, humorea, defituko nuko guk, garai trista hauetan izan dugun bezala, ez da? Bai, ikutu hori emateko, ez? Ez dakit. Bai, biztasun hori. Hori da. Eta hemendik aurrera jakin ezazuen logotipo horrekin lan egingo dugula, kalean, eta logotipo hori identifikatzen duzuenan 28 kanalarekin hori da, lotura hori egiteko, ez da? 28 izaten jarraituko dugu, baina lehen esan dizugun bezala 28 kanala desagertu eginda ezagutzen zeruten moduan. Oraintxe, hemendik aurrera, kolore eta irudi hori izango dugu guretzat erreferente eta baita ere zuretzat ere pantailaren beste aldean. Eta honekin agurtu marko dugu gaurko saio berezi hau, aurtengo lehendabiziko saio hau ere izan duguna, baina agur esan baino lehen gogorazten dizugu orain saio honen ostean, saio honen bukaeran,
urteko bideoklip aukeraketa onena izango duzuela. 28 klip saio berezi bat. Oso ondo Gorka, disfrutatu eta hasi mugitzen gorputza 2014 urte honetan, ezta? Hori da, gure egin marko dugu antza, ezta Miren? Kalera joango gara, ezta? Berriz ere botella txampaina hartu. Eta ondo pasatzera. Bukatu baino lehenago Gorka, mila esker gonbidatzagatik, niretzako plazer bat da hemen egotea zuekin. Eta, bueno, beti bezala, mila esker. Mila esker baita zuri Miren gurekin. Eta datorren urtera arte, ezta? Eta gurekin konpartitzagatik azken minutu hauek, urteko azken minutu hauek, eta baita lehen da bizikoak ere. Ea urren urtean. Berriz hemen egoten hasen, ezta? Ja, berriarekin ja, Hori da. Bueno ba, mila esker. Mila eskerrik asko eta zorionak eta urte berri on. Saio hau Tolosako Peiotetxeak babestu eta Gabon zoriontsuak opa dizkizu.